Jon Bengoetxea, arratsaldeon. Lehendabizi, ia inprimagailua agurtzean indoa, baina ez. Zuzara aita, beraz, hau da? Bai, hau da. Hau da, 3D inprimagailua? Hau da. Bitu justu egiten nahi den pieza bat. Eta da, zera, karritua, zera, erosketako karrituan sartzeko txampona erabili berrian, adibidez hau erabili daiteke eta egiten ari da. Ez aia esan, txampona sartu ordez, hau norberak eraman dezake, eta... Hori da, egiten ari dana horrentxe eta laiztar bukatuko. Eta egiten ari zarete hau? Bai. Eipa, de dio. Bai, 10 minutuan induen zabat. Jon Bengoetxea, 3D inprimagailu honekin, gauza hauek guztiak egin dituzue? Bai, karritu adibide batzuk, ez? Bai. Zer hemen aukera da, ella imaginazioak ematen duen guztia, ez? Baina, bueno, ez dakit, karritugu figurak, denetik pixka bat, ikusi dezazuten, ze materialekin eta egin dituzken, eta ez dakit nondik hasi. Anteajoak adibidez? Bai, bueno, hau, da pixkat txantxetako anteajo batzuk, ez? Jarri nahi duzu, ez? Ez. Eta, bueno... Ez dakit, festa giroa sortzen diate eta bazpare. Eta, bueno, hau da pizza bat, internetetik jetxe daitekena, norbaitek diseinatu duna mundu mailan, eta jarritu aukera jisteko internetez, eta makolako makina batean egiteko. Ez? Hauxe bera, nor da? Hauxe. Alex Txikon. Alex Txikon alda hori? Bai. Laguna dakagu eta, bueno, eskaner batekin eskanatu genion, eta gero, hori, digitalizatu, ordenadore batea pasa, eta gero, makinan egin. Hau eskala da, hau handiago egin daiteke, baina, bueno, holako tamaina batean egin genuen, eta, bueno, dakagu. Zer da poto hau? Hau da, ere, interneten aurkiteko nuen diseinu bat, eta inprimatu egin genuna. Eta, bueno, lanean erabiltzen dugu boligrafa, xotak eta arkatzak eta sartzeko. 3D inprimagailu hau lanean ari da orain, lehen esan dugun bezala, segitzen du, ez? Bai. Eta, nola esango dut, kartutxo edo zer da hemen, edo tinta edo... Bai, hau da. Ez da tinta izango, baina... Ez, da, azkenean polimeroa dira, bai? Plastikoa. Eta da filamentoa. Eta da, esan dezakegu, paperezko inprimagailuen kartutxua hau dela. Hemen kilo bat dago, eta honekin kriston pieza pila egin daitezke. Eta hemen dakagu kasu batzu gainea, da plastikoa, baina organikoa. Esnekitatik ateratzen den zera bat, plastiko bat, biodegradablea. Eta honekin egiten ditugu pizza gehienak, baina daude aukera pila bat. Eta honek zema balio du, kartutxoa edo materialenek? Bai, honek adibidez, 25 euro. 25 euro. Baina garrantzitsua dena da, orain dela gutxi arte, industria mailan erabiltzen zala, eta 300 euro balio zitula, ez? Eta orain lortzen ari gehiagana da, jendearen, eskuragarri egitea, ez? Teknologia hau. Eta garrantzitsua dena, prezioak asko merketzea, ez? 25 euro balio ditu honek, eta inprimagailuak, zuek egiten duzuen inprimagailu honek? Adibidez hau da, basikoa, ez? Eta honek 1.500 euro balio ditu, baina IVA-kin, bezekin eta guzi. 1.500 euroan inprimagailu hau izango genuke orduan, eta gero zerbait egiteko, lehen esan dugun bezala, polimero... Oidea. Izan daiteke ABS, PLA, nailona, PET... Bai. Gata daukera pila bat. Bai, Bai, polimero bakoitzat daka bere propietatea, ez? Eta segun zer egin behar dezun... Hauxe da fitxa, ez? Eta zuzenean egin duzena. Zema demora behar izan du? Kasu honetan, 10 minutu, ez? 10 minutu. Gutxio izango litzak ez, eta jetxi jogu velozitatea demora emateko, ez? Zuek ikusteko, ez? Baina... 8-5 minutu hola, jagina egongo litzake. 1.500 euro balio ditu, To Maker du izena zuek egin duzen... Enpresa da To Maker voladora impresora. Eta zergatik sartu zineten hemen? Bueno, guk aurrerakuntza hau ikusi gendun, eta, bueno, esan behar da, 30 urte da mazkila, ez? Zerak, impresorak mundu maila, asmakikuntza egintzenetik, ez? Baina orain lortzen egin da, jende normalari bere etxetan o bere lanetan mai gainean jartzea, ez?
Zer galitu didazu, astu zaitela, markatu? Zerarekin ari ginen, ez? Zergatik hasi zineten zuek mundu honetan, edo nolatan aliatu zineten zuek oi hartzunen eta zuen enpresan teknologia honetan. Teknologia hori ezautzen genuen, baina lanean hasi ginen, hori etxetara emateko, ez? Eta hortik hasi zen, nahi genuen hori lortu, eta, bueno, hain dela urte eta zerratxe lehenengo prototipoak egin genituen, eta hau da, ata egun lehenengo impresora jaigea hurrengoan lanean, eta, bueno, egia zen berda, mundu mailan ere neko saltzen ari gehala, eta neko, ez dakit. Jende asko esaten du, medikuntzan asko erabiliko dela, protesiak egiteko. Adibidez, erregeari bihar egingo diote ebakuntza, ez? Aldakan protesi berri bat jarri beharko diote, zaharrakendu eta berri jarri beharko diote, tankera honetako inpremagailuekin egiten omen dira, ja, protesia hauek, ez? Protesia, gauzat, eskaiola, adibidez, erabili beharrean, jarri erabiltzen irude impresorekin egindako, neurrira egindako, eskaiola... Ez da igeltsoa izango, beste zerbait izango da, ez? Gainetik ematitu asko aukera gehiago, ez? Bai, medikuntzan, kriston aurrera kuntza izaten ari da. Medikuntza metzat asko erabiliko da. Galdera da, hemendik denbora gutxira, etxero horrelako bat izango dugu? Bai, pentsa, impresorak ez dela... Osa, arrurakuntzak ez dira bakarrik polimeroak izango, baizik adibidez, janariarekin, ez? Osa, badakagu robotak, ez? Janaria egiteko, baina eukiko ditugu zuena robotak janaria imprimatzeko, ez? Tokitan geratuko zaizkio orduan, zuzarrean eta xoabe, mantxo egindako janariak. Alberto Arrizabalagarekin hitz egin behar dugu. Alberto Arrizabalaga, Irungo Bidasoa Institutuko elektrizitate irakaslea da. Arratsaldeon, Alberto? Arratsaldeon. Zuke badaukazu, hau, Tomaker ospetsu hau? Bai, eskolan hartu genitun lau, hainbat arlotan, eta erabiltzen dugu eraikuntza arlokoan, elektrizitatean, nineu, zurgintzan eta mekanik arloan. Beraz, lau arloietan erabiltzen duzu, eta zer da, ikasleekin praktikak egiteko? Bai, pixka bat hemen helburua da, orain arte ikasleak diseinua egiten zutenan iruden, pixka bat hori gauzatu, ez? Eta ikusi bai etengailu bat buskatzen denean berria egiteko, edo markua, edo eraikuntzan maketazioa egiteko, bai eraikuntzak edo mendilaren mosketak, edo horrelako zerbait, hori ikusi, ez? Gauzatu hori. Honek beraz, Alberto, mundu berri batera garamatza, ez? Bai, dudi, nik uste dut ere, ikasleentzat hori, ordenadorian ikusteaz gain iruden, oso polita dela, baina gauzatzea ikustea, eta gaine impresora hauek irekiak direla, eta ikusten duzula nola ateratzen ari den, eta hori dena, nik uste dut oso erakargarria dela. Eso, Alberto, eta Jomengo etxea, hau ezinbestean galdetu behar dudan zerbait da, pistolak egin litezke imprimagailu honekin? Hombre, bai, baina beste osagai batzuk behar dira konsistentzia hori emateko, eta guk ez ditugula erabiltzen noski. Bai, pistolak egin daitezke, ez di egin behar, baina egin daitezke noski. Baina erraza da, sarean ikusi ditugun bideoetan eta, hementxe dago ez, Amerikar hau, ospetsu egin den Amerikar hau. Hori, guk hemen erakutsi dugun pieza hauek internetez geisten dugula esaten dugunean, da berdina, pista horiek jaitsi daitezke internetez egin, eta ensamble hori egin, eta ja dakazu pistola. Egia esan, ematen du, akaso bakarrik disparo bat egin dezakela, ez? Baina, hala da, egin daiteke. Alberto, benetan eskerrik asko, ikasleren bati ez zitzaion okurrituko, ez? Pistola... Ez, beraiek, naiz eta albistea hori ikusita izan, baina ikusten duten erabil mota edo ikastolan, ikastetxean beste bada eta horretan zentratzen dira, tokat ideia horiek. Alberto Arrizabalaga, benetan eskerrik asko eta gurbero bat, Irungo Bidasoa Institutora, ondo segi. Zuei, eskerrik asko agur. Eta Jomengo etxea, benetan eskerrik asko gaur bisita egiteagatik, eta zuen imprimagailu hau, Tomaker erakusteagatik, eskerrik asko, benetan.